Ezagutzen nautela diote, ni nire limite hutsen jaberez naizenean. Txarritan saiatu naiz nire barnean igeri egiten, baina iluntasunak itotzen nau, eta tengabean gainazalera jo beharra daukat arnaz bila, aingura egotzia daukat aspalditik. Itxasaldien menpe bizi naiz, itsasgorako heldurtzen nauen arren, arkaitzen aurka jo nahi dut, marmarra entzuteko, doinua sentitzeko. Doinu horrek erakartzen ditu kaioak, erakartzen ditu marinelak, itsasontziak, itsaslamiak, erakartzen ditu milaka eta milaka koloretako arrain. Baina, ilargiak bere indarrarekin igo duen hori, berriz ere behera eramango du, soinua isiltasun bilakatuz. Eta kaioak egan joango dira, eta marinelek negar egingo dute, eta arrainak txuri beltzean ikusiko ditut. Eta itsasontziek ez dituzte olatuen lastanak sentituko. Aski da, iluntasunari begietara begiratu nahi diot, aingura askatu eta nire txoko eskutuenetara urperatu, nire barneko bizitza ezagutu, iparra galdu. Itsasoa naiz, eta nire limiteak ezagutuko ditut. Sarritan saiatu naiz nire barnean igeri egiten, eta iluntasunak jada ez nau itotzen. Ausardiaren olatuak beldurraren astali du, aingura purtu eta itsasaliei aurre egingo diet orain, itsasoa naizelako. Gehiegi pentsatzeari utzi eta jokatzeko beharra dago. Harri berdinarekin talka behin baino egiten ez dela jakinda, harriaren bilanoa orain. Harria ukitu nahi dut, nire kresala maitatu nahi dut. Pitzaduretako zirrikituetatik irriste egin nahi dut. Ilargiarekin irri algara trukatu nahi ditut, eta eguzkizpiek nire eremurik sakonen argiztatuko dute. Busti egingo naiz, nire barnera itsasora salto egingo dut. Nire buruan bizi diren gorbelek hankak mugitzeko indarra eman didate.